Sí. Bien. Bien, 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 sí. Ahora. ¿Cafecito algo? ¿Tengo? Buah, si me traes un café, ¿Un café con perfecto. leche? Sí, perfecto, es que de caso. Sí, no se ve, pero no sé por qué. O sea, se ha atascado ahora. Ahora, vale, listo, perdón. Ya está, no ha pasado nada. Estoy publicándolo ahora, justo. Oh, es que... Es que... Ya se puede ver, ¿eh? Si por lo que sea alguien no lo ve o lo que sea, o esto dime, ¿vale? Porque en teoría ya está, o sea, el link y todo va y demás. Lo voy a mirar. Bueno, espérate, que justo... Ahí va bien, ¿no? Vale. Un momento, que esto me está costando procesar.
Bueno, kaixo eta ongi etorriak izan zaitezte guztiok Aiaraldea komunikabidearen emisio honetara. Zuzenean ari gara Luiaondoko bolatokitik, Euskadiko bolo txapelketa ospatzen ari baita bertan. Eta, beno, ikusi dezakegunez, jada hasi dira bolo jaurtiketekin, goizeko 8etan eman diote hasiera txapelketari eta bueno, goiz osoan zehar luzatu egingo da arratsaldeko 3:30 arte. Tiraketak bada bestearen atzetik izango dira. Eta bueno, hemen egingo diogu apur bat jarraipena, jardunaldi maratoniano honi. Joango gara apur bat ere komentarioak tartekatzen, tiraketak banan ikusten. Eta, al bezain beste informazio ere ematen, hemen, bai Instagrameko kontutik eta baita YouTubeko kontutik jarraitzen gaituzuen artean. Aipatu bezala, Euskadiko bolo txapelketa jokatzen ari da uneotan Luiaondon. Ez da lehenengo aldia Aiaraldean jokatu egiten dena. Aurreko, lehenbizi Urduñan jokatu egin zen pasaden hamarkadan, eta azkeneko aldiz Kezan lehiatu egin zen 2019an. Eta bueno, esan bezala hemen ikusten ari gara tiraketak, hemen Luiandoko bolatokian goizeko 6etan hasi dira antolatzaileak, hemengo bolatoki klubeko parte hartzaileak, Leku Batze bolatoki klubeko kideak, antolakuntza lanetan murgilduta. Eta aipatu beharra dago, ez da agian pantailan asko ikusten, baina sekulako azpiegitura montatu dutela. Izan ere, bolatokia nahiko txikia da, eta hori dela eta erabaki zuten bolatokiaren alboan dagoen frontoian pantaila erraldoi bat jartzea. Ez da iruditan ikusten, baina benetan nahiko giro polita sortzen ari da baita frontoian ere. Bertan dagoen pantailatik ere jarraitu daitekelako emanaldi hau. Eta hain zuzen ere, Aiaraldea komunikabidea ari da pantailan agertzen ari dena emititzen, dena zuzeneko honetan ikusi daitekenaren tankerako errealizazio bat. Eta hori, esan bezala, apurka-apurka giroa berotzen ari da hemen Luiandoko bolatoki klubean. Aipatu beharra dago, arratsaldeko 3:30 arte jarraituko duela gaurko txapelketak, eta goizean zehar ere giro nahikotxo egongo dela. Goizeko 7etan eman diote hasiera 11:00-ari, eta gero 8:00 laurden gutxiagotan minutu bateko isilunea egin dute, azken urtean zendu diren kideen oroimenez. Eta, aipatu beharra dago, goizan zehar giro alaia espero dela. Guerdiko 12etan Etxebarria aita seme trikitilariak etorriko dira giroa apur bat gehiago edo are gehiago animatzera.
Eta horretaz gain, aipatzea, frontoian, aipatu dugun partidak ikusteko pantaila erraldoiaz gain, sarien erakusketa eta hamaiketakoa ere jarri dutela leku batze bolatoki klubeko kideek. Eta, hemen ikusten ari gara, batan bestearen atzetik tiraketak, joango gara apurka-apurka ere, gaurko parte hartzaileen izen abizenak esaten. Izan ere, 50 parte hartzaile baino gehiago arituko dira gaurko norgehiagokan, bata bestearen atzetik, etenik gabe. Eta, hemen apurka-apurka ikusi dezakegu, zenbat tiraketa egin diren momentuz, Aitor Parrilla, Javi Gordon, Óscar Larrazabal, Estrella Alonso eta Bego Pérezek jaurti dituzte bolak. Eta beste 50 pertsonen parte hartzea espero da gaurko egunean. Beraz, joango gara apurka-apurka komentatzen, goiz luzea daukagu aurretik. Eta momentuz, tiraketekin eta tiraketen puntuaziorekin uzten zaituztegu. Eta apurka-apurka goaz ikusten tiraketek aurrera egiten jarraitzen dutela. Ikusi dezakegunez, puntuazioko taulan, momentuz 6 pertsonek jaurti dute, Aitor Parrilla, Javi Gordon, Óscar Larrazabal, Estrella Alonso eta Bego Pérezek, eta Borja Isurza dago une honetan tiraketak egiten. Hori ikusi dezakegu bere azken tiraketa. Eta apur bat aipatzen genuena, 50 jokalari baino gehiago arituko dira gaurko txapelketan, etorri egin dira Bizkaiko, Gipuzkoako eta Arabako jokalari ugari. Aipatzekoa da Arabako jokalari guztiak, Arabaren izenean jokatuko duten jokalari guztiak aiaraldekoak direla, tartean badaude Urduñakoak ere. Eta ikusiko dugu nork eramaten duen gaurko txapela. Hemen Luiandoko leku batze bolatokian giroa oso goizetik hasi da berotzen. Goizeko 6etan hasi dira hemengo bolatokiko kideak dena muntatzen, eta atzo ere
egun osoa pasatu zuten azpiegitura guztia atontzen eta gaurko zita behar bezala ateratzeko berme guztiak izaten. Eta hori, aipatzekoa da, hori gaur goizeko 7etan abiatu dutela indarrak hartzeko gosaria, eta ordu horretarako jada bai Bizkaitek edo baita Gipuzkoatik bertaratutako autobusak zeudela hemen Otueta gizarte etxearen alboko errepidean aparkatuta, izan ere, aipatu dugun bezala, dozenaka kide etorri dira gaurko zitaz gozatzeko. Gaurko zita oso garrantzitsua da leku batze Bolatoki klubeko kidentzat. Urte bat baino gehiago daramate gaurko zita prestatzen, eta esan dugun bezala, aipatu dugun bezala, baino pena merezi du errepikatzea, azpiegitura nahiko potentea prestatu dute gaurko zitarako. Ez da iruditan ikusten, baina aipatu dugun bezala, Aiaraldea komunikabidearen zuzeneko emisio hau, hemen Luiandoko Bolatokiaren alboan dagoen frontoian jarri duten pantaila erraldoi batetik ere jarraitu daiteke, eta bertatik ere hainbat jende ari da gaurko topaketa ikusten. Izan ere, Bolatoki klubeko kideek hasieratik zeukaten kezketako bat, zen berez Bolatokia nahiko txikia dela, eta jende ugariren presentzia espero zutenez, ez zuten jende pilaketa asko egotea nahi, eta jende guztiak partidez eta tiraketez ganoraz gozatu ahal izateko erabaki zuten pantaila erraldoi bat jartzearen aldeko apustua egitea. Ezoiko azpiegitura apustu sendoa halako bolo txapelketa baterako, baina segurazki pena merezi izan duena. Izan ere jende ugari ari da pantailatik hori tiraketak jarraitzen. Eta esan dugun bezala, goaz apur bat errepikatzen, baina goiz luzea daukagu aurretik, gutxi gora bera 8 laurden gutxitan hasi dira gaurko gaurko topaketa. Goizeko 8 laurden gutxiagotan hasi da apur bat Bolatokiko kideen azalpen labur batekin, eta gero minutu bateko isilunea egin dute aurten edo azken urtean hil diren kideen omenez. Eta esandakoa, eguerdiko ez, arratsaldeko 3:30 arte luzatuko da gaurko topaketa, tiraketa asko ditugu aurretik, eta espero dugu ere hemen Luiandoko Bolatokiko giroa apurka are gehiago berotzen joatea. Horretarako hainbat gauza dituzte prestatuta Bolatoki klubeko kideek, esan dugun bezala, frontoian 11etako prestatu dute, sarien erakusketa ere atondu dute, bertaratzen den jendeak ere partidak ikusteaz gain, apur bat hemengo klubaren kulturaz eta historia zirpristindu dadin, eta horretaz gain ere, aipatzekoa da, eguerdiko 12etan, giroa, segurazki gehiago alaituko dela, Etxebarria aita semen trikiti doinuak iritsiko direlako frontoira eta Bolatokira. Beraz, esandakoa, goiz luzea daukagu aurretik, apurka ari gara tiraketak ikusten. Esan bezala, 56 jokalari, okerez banagoz, ez daukat hemen justo zerrenda osoa. Hemen digutxira lortzerik daukagun eta banan aipatzen ditugun hori, Bolatokiko, bolo txapelketa honetan parte hartzen ari diren guztien izenak eta batez ere, Aiaraldea ordezkatzen egongo direnena, apur bat eskualdeko aberrigintza egiteko, eta bien bitartean tiraketekin, tiraketen segida etengabe honekin usten zaituztegu.
Bueno, eta orain, bai,
Bueno, eta hemen jarraitzen dugu Luiaondoko bolatokitik zuzenean, Euskadiko bolo txapelketa ospatzen ari da hemengo leku batze bolatokian. Eta, bueno, aipatu beharra daukagu, Aiaraldea komunikabidetik gaurko topaketa osoaren zuzeneko emisio berezia egingo dugula. Baina, bueno, gure asmoa bazen alde batetik aiaraldea.eus webune jarraipena egitea, baina gero baita sare sozialen bidez, Instagram bidez, eta hori jarraipena egitea. Baina, bueno, Instagrameko emisiorako probak egiten ari gara, eta ez dakigu segatik, imaginatzen dugu internet konexioa dela eta zailtasunak ditugu emisio hori martxan jartzeko. Horretan saiatzen ari gara, beraz, hemendik gutxira, goiz honetan zehar, sare sozial horretatik ere gaurko txapelketaren jarraipena egiterik daukagun. Eta, orain dela gutxi aipatu dugu, baina, agian emisio honetan sartu berri zareten ontzat, gaurko egunaren testuingoerak eta txiki bat egiteko. Esan dugun bezala, Euskadiko bolo txapelketa ospatzen ari da gaur Luiaondoko leku batze bolatokian. Goizeko 8:00 gutxiagotan hasi da txapelketa. Berez txapelketa goizeko 8:00 zegoen programatuta, baina 4:00 gutxiagotan jada hasi dira txapelketaren nondik norakoen salpenak ematen, bertaratutako guztiei ongietorria egiten, eta gero minutu bateko isilunea eskaintzen azken urtean hil diren jokalarien omenez. Eta, goiz potentea daukagu aurretik. Aurreikuspenen arabera, arratsaldeko 3 iraungo du txapelketak. Berez, okerez banago, kopuru zehatza une honetan ez daukat, baina 50-etik gora ustut 56 parte hartzaile egongo direla gaurko topaketan. Eta, bakoitzak 6 jaurtiketa egingo ditu, eta 2 ronda egingo dira. Hau da, orotara 12 jaurtiketa egingo ditu bakoitzak, eta ordun naiz eta jaurtiketak bata bestearen atzetik nahiko erritmo honean joaten ari diren, aurreikusten da, horren beste parte hartzaile izan da, gaurko txapelketa nahikotxo, arratsaldeko lehen ordura arte luzatu egingo dela. Eta plana gutxi gora bera hori da, etenik gabe jaurtiketak ikusten ari gara, hemen sailkapenean pantailan ikusi dezakegu zeintzuk diren duten, jaurti dutenak eta zenbateko puntuazioa lortu duten. Eta, aipatu beharra daukagu, berez leku batze bolatokia, nahiko bolatoki txikia dela, hemen plan honetan ikusi dezakegun moduan. Eta, bolatokiko kideen hasierako kezka, duela urte bete, jakin izan zutenean, txapelketa aurten hemen izango zela eta beraiek arduratuko zirela antolatako bat, espazioaren izan zen. Izan ere, aurreikusten zuten jende ugari bertaratuko zela txapelketa ikustera, eta espazioaren mugak kezka sortzen zien, eta horregatik erabaki zuten, orain arte txapelketetan ezoikoa izan den kontu bat egitea. Izan dela, hemen bolatokiaren alboan dagoen frontoian, jaurtiketa guztiak jarraitzeko pantaila erraldoi bat jartzen. Aiaraldea komunikabidea arduratzen ari da pantaila horretako emisioa eskaintzeaz. Badela, orain hemen zuzenean ikusi daitekeen berdina. Eta, hori da apur bat gaurko plana, esan bezala, jaurtiketak bata bestearen atzetik joango dira. 50 parte hartzaile baino gehiago daude, Arabako, Gipuzkoako eta Bizkaiko hainbat herritatik bertaratutakoak, autobusetan bertaratu dira horietako batzuk. Eta, aipatzekoa da, Arabako parte hartzaile guztiak Aiaraldekoak izango direla. Berez, Urduñako hori.
jokalariak ere badaude, eta horiek ere Arabaren izenean edo arituko dira gaurkoan lehian. Eta, apurka ikusten ari gara jaurtik eta gehiago. Leku batze bolatoki klubeko kideek bestelako ekitaldi batzuk antolatu dituztela gaurko goiz maratonianoa are gehiago berotu edo girotzeko. Eta, zentzu horretan, ja goizeko 7:00 gosaria eskaini dute parte hartzaile guztiei bideratuta. Eta gero, eguerdiko 12:00 Etxebarria aita semeak bertaratuko dira beraien trikiti doinuekin bai frontoia, bai bolatokia alaitzera. Orduan esandakoa, goiz luzea daukagu aurretik, apurka ikusten ari gara jaurtiketek aurrera egiten dutela, eta